San Andres eguna gaur, Jon Artano, nora eramango gaituzu? Aukera ditugu, festa delako Eibarren, Ormaiztegin eta Azkoitian, edo bertakoek esaten duten moduan, Azkoirixen. Eta hori da, Azkoitiko geltoki zahar inguru horretan jarrita dituzten barraketako giroa. Aritz Orbegozo, egun ondizula? Kaixo, egun on, Jon. Ze moduz? Oso ondo, primeran. Zu etzara, Eurolako trenaren geltoki zahar horretatik oso aparte biziala? Ez, gertu, trenbideen zumardian, así que bai, trenbideko zumardien, así que bai, bertan. Garai baten trena pasatzen lekuen. Eta zer dago, eundoko burrundaie, kriston burrundaie? Eunero, etxakuen eta etxetik irtetzakuen barrakak frontien, así que ezin ebita begi izan da. Baina gaur arratsaldean, 5:00 7:00, okerrez paldima gaude, hor musika kentzekoak dira. Bai, hori da, bai, egitasmo, aurretik datorren egitasmoa da, sainazioetetik hasi ginen, eta bai, entzumen hipersensibilidad dauken jendientzat, lan nola autismo duten personentzat, nolabait barrakak entorno erosagoa izan daitezen, egiten dan egitasmoa da, ez? Entzumen hipersentsibilitatea, beste hitz batzutan, nola esango genuke? Ze hori duenak, hipersentsibilitatea duenarentzat zer da, jasan ezina, ala? Bai, adibidez, zenbait soinu, zenbait zaratak, guri baino askoz gehiago afektatzen dio, eta bihurtu leike, segun zer lekutan egotea, zer bat ez, amez gaizto bat. Barrakan lekuan adibidez, justu musika desberdin asko batera volumen altuan egoten denean, bai die leku batzuk ez dina erosoa behientzat, eta normalean ebitatzen ditugunak. Marea Urdina elkarteko kide zarazu, eta zuena izan da ekimena. Esplikatu galdi guzu zein den zuen elkartearen helburua zein den, eta honetaz aparte, ze nolako ekintzak egiten dituzuen? Bai, elkartea sortu zen, elkarteetan sortu, egitasmo batetik sortu zen elkartea, egitasmoa zen, autismoa zuten personak bizibilizatzeko edo gizartea kontzientziatzeko olako zeharkaldi bat egin genuen Gipuzkoan zehar, ingeitan, Gipuzkoan osoa gurutzatu genuen 2018ko udaran, eta jendeak emantzikun erantzunen ondorioz, kriston erantzunen emantzikun, pentsa genuen, behar bada, autismoa bakarrik ez, baizik eta beste aniztasun funtzional desberdin asko genituela baiaran, eta zerbait ez ginen juntatzen gurasoak, eta helburu berdinak nola ditugun, azkenean gure seme-alaben inklusioa gizartean, elkarte bat osatu, eta aigea neurriak edo alako ekintza batzuk sortzen, egitasmo batzuk aurrera ematen, gure semeen inklusioa bultzatzeko, ez, besterik ez. Bai. Egitasmoa bai da sortu, guk ez genuen sortu, konkretuki barrakena, esan nik uste meritoak Mikel Odriozola ditula, Azpeitiko udaleko festa zinegotziak, saniazio bezperatan, gurekin bildu zan, gurekin guri dituzigun, eta beak kargu hartu berri eta saniazioak antolatzeko nahiko lanez, eta molestatu zen gurekin melkartu, eta guri galdetze, ez? Zer nahi gendun festak edo barrakak inklusiboak izateko, eta beak jartzen zuen mai gainean neurri hau, ez? Beste estatu mailan beste leku batzuetan entzundako, martxan jarri zen egitasmoa zen, ordu batzuk isiluneak autismo duten personentzat, eta beak galdezigun, zerbait gehiago behar gendun, eta beste neurri batzuk planteatu genizkion, horrela, kolatan, hiladatan batzuentzat oso zaila da egotea, eta hientzan nolabait lehentasun txarteltxo bat ateratzea, ez? Eta bi neurri egin hasi ginen saneaziotan, efektua izan zuen kontagio efektua beste herrietan, Donostik neurri berdin hartziztun, aste nagusian, Azkoitik edain, nola ez, Elgoibar, Beasain eta hainbat herri, ez? Eta orduan, San Andresetako hau aprobetxatu nahi genduen, hartu zen neurri horiek jarraitzeko, ez? Ez azteko benetan, barraka, beste leku askotan bezala, barrakak guretzat edo gure zenitartengoentzat ez dira inaksesibleak eta errezgarritasun hori bultzatzeko beste era batez. Eta volumena jeitsita bakarrik festa eta bertan egin daitekeena desente eskurago eta gozagarriago bihurtzen dira. Hain keinu sinpleak ematen duenak. Ez da pentsatzera jarri ezkero, oso erraz egin daiteken gauza bada. Bai, nik uste aurrera martxan jarri zala eta hola edatu zala, erresa delako, ez delako, keinu txiki bada, ez, eta nik uste erresa. Hortik aurrera, beste gauza asko egin daitezke, noski, ez gaitasun fizikoa dutenak ere, barraketan ez dute, hain erresa, ez, eta hori entzaia,
neurriak zailago dira, ez? Eta hor, igual, udaletxeak hartu dituztela, barrakak kontratatzerakoan, edo festak antolatzerakoan, igual, irrezgarritasun fizikoa bermatzen duten barrakak, nolabait, bazakit, bultzatu, ez? Eta bai, baina hau bai dela erresa, eta nik uste simbolikoki ere ematen duen beste helburu bate betetzen du, ez? Nolabait orduetan isiltasun horrek zezan nahi duen, eta jendea gatuko gaut zergatik, denak festak ez dituzterako beste guzti bezala bizitzen, ez? Nik zakeat momentue bat, retinan, eta dek zapato goizien, Pablo, Aritz, Leire eta Julen, laurek bezarka zinetenin, eta ureta salto intzenutenien. Eta han juntzineten. Da danok geldinen barkuen, jazta, hazi da. Aritz, entzuten ari garena, Marea Urdina mugimenduaren bilakaera ezagutarazteko egin duzuen pelikularen pasarte bada, ezta? Bai. Eta aurki eskuragarri jartzekoak zarete? Bai, azkenean Marea Urdiekin gertatu zanaz izan zen zerbait insolitu, ez? Olako egitasmo bat, egitasmo pile bat daude, olako sozialak, ez? Eta olako aldarrikatzeko hainbat gauz desberdinak, ez? Baina ez dakit nola, asmatu genuen formulakin, eta iritsi ginen jende askona, ez? Eta jende askok erantzun zigun era oso berezi batea, ez? Dana eman da. Ez zeharkaldia bakarrik, zeharkaldia baino aurreago ere oso ematzkibuten hainbat eta hainbat babes bereziak, eta hori hola ez genuen nahi ustea, ez? Eta nahi gendun baita ere, jendeari erakutsi benetan zeizentza Marea Urdina, ze piztu zuen Marea Urdinak, eta nola jarraitzen duen, ez? Eta horrek pelikulak baduka bigarren zatitxo bat, erditik aurrea, nolabait elkartearen bilakaera azaltzen duena, ez da horra hartzen deia elkarteko jendeak, bere aniztasun ezberdinekin, ze arazo dituzten, nola da behaien bizitza, nolako adien persona bezala, ze persona di baita ere, eta eskotan ez ditu guztien horrela, gehiago fijatzen ez gaitasunean, ez? Eta nahi genduen pelikula hori egin eta jendeire erakutsi, ez? Eta estrenatu genduen Azpeitin da Eskuetin, zinean, eta oin da garaia publiko egiteko, ez? Jarriko dugu sare sozialetan, YouTubeen, eta gure web horrian, jendeak ikusi dezan, eta ez dakit, adibide bezala ibili dezan, beste zein egitasmo horre emateko, jendeakin konektatzen bada, jendeak asko ematen du. Ederki, Aritz, behondo izuela, denon festak hobetzeko, eta denok horretaz konturatu gaitezen egiten duzuen ahaleginagatik. Eskerrik asko. Gurren arte. Ondo pasa San Andresak. Hori dek, ondo pasa San Andresak. Eskerrik asko. Marea Urdina festetan ere lortu, eta 2 orduz barraketatik musika kenduko dutela gaur 5:00 7:00. Inori minik ematen balima dio, hipersensibilitatea dutenei ematen die volumenak min, eta horiek aintzat hartuta, bestei ezer kendu gabe egingo duten ekimena.